Dena gaizki badoa, bira sasu minuteroa. Zelako tontakeria. Baina, bueno, polita da. Ea noiz etortzen den mutilau. Opa, garazi? Bai, zoi iritsi izan behar zara orduan. Egia esaten badizut garazi, interneten ezagutu dudan norbaitekin lehenengo zita da, niretzako, zeake, arraroa egiten zait. Niri ere, gaur arte ez nahi inoiz ausartu. Neuk bez, interneten etxeak eta bitxeak bakarrik elkartzen dira. Esan nahi duzun ni arraro naizela eta etxitan nagoela? Ez pentsalakorik. Imbécil. Dena gaizki badoa, bira sasu minuteroa. Niri ere, gaur arte ez nahi inoiz ausartu. Zeo zer gertatzen zaizu? Ordua bar duzu? Ez. Egia esan, modernizatu egin behar gara. Ez dakizu non aurkituko duzu zure printze urdina. Printzi urdina, flipatzen zautzo. Egin zanga eta desagertu hemendik. Egia esan, ondo dago internet erabiltzea jende berria ezagutzeko. Egia, gaur egun internet edo zertarako erabiltzen da. Ez lehen bezala. Egia, lehen neska politak eta exuberanteak ikusteko erabiltzen genuen. Egia da, lehen ezagutzen ez nituen gaiei buruz dokumentatzeko erabiltzen nuen. Eta zaidazu, badakizu zerbait arrantzari buruz? Bai, joi bezala ondo dago, baina ez nintzateke horretara dedikatuko. Ba, ni arrantzan aritzen naiz. Autolasterketak izugarri gustatzen zaizkit. Benetan, gehien kutsatzen duen kiroletako bat? Egia esan, gorputza ikastea gustatzen zait. Zurea, adibidez? Ze begiratzen duzu orlojuan? Zure azken neuronare de futzi ordua? Imbécil!